Dioten hori, eskubia ez duela behar bezala eta abar, eta Julian erantzuna beti zehatza izan da. Nere eskubia nola dagoen igandean ikusiko da. Eta garbi dago, Julianek momentuz behintzat ez duela inolako arazorik, peloteoan jaun eta jabe ari da. 5 eta 1. Markatu, 6 eta 1. 6 eta 1, bai, Fermin, azkenengo tantu hori ere Julian Retegirena izan da. Tolosaren sotamanoa eskuinera eta desbideraturik joan delako. Eta artekariek 1300 jokatzen dute. Eta bat eta erdi milari azpitik. Beraz, dirua partiduaren hasieran ere nabarmen txamar baldin zegoen, 1600, orain 6 eta 1 aurreratu denean Julian, esan bezala 1300 eta azpitik bat eta erdi milari. Oso nabarmen beraz. Julian egatera duzakea, erreboteraino joan zaio Tolosari, baina luzegia izan da, pasa. Partiduko lehenbiziko pasa. Sakeari etekin handia ateratzen ari da Erasungoa. Sake estantu bakar bat lortu du, bigarrena, baina beste guztiak ere oso italak, gurutzatuak eta luzeak izan ditu. Eta horrek beti ere ondoren peloteoa nagusitzeko aukera ematen du. Atera du hurrengo ere. Luzea eta gurutzatua berriro. Oso txarra zen, baina Josean Tolosak ederki erantzun dio. Harrapatu dejada hori Tolosak. Eskuin sotamano Retegi bera ere ondo. Baina ikaragarri gozatzen ari da. Oraintxe izan dezake Amezketarrak partiduko lehen peloteo hau, bere aldeko hau dominatzeko modua. Oraintxe hasi da pixka bat gehixeago gozatzen. Juliani bizkarra erakusten ari da orain. Atzera Tolosak. Ondo erantzun Juliani. Tolosa, boskarren kuadrotik, bat ere gozatu gabe berriro. Eta ezin. Peloteoa dominatzeari utzi dionean egin nahi izan du dejada hori Tolosak. Eta oso suerte asko behar zuen dejada horrekin tanto egin ahal izateko. Ezinean zebilen momentu hartan Tolosa, bestela inundik ezin uler liteke egoera hortan 6 terdian egin duen bezala dejada hori egin nahi izatea. Dejadak egiten atzelaria izateko oso abila da Josean Tolosa, postura oso dotorea ezpadu ere, dejadak txapa gainera matematikoak egiten badaki, azpi gainera, baina azkenengo hori baino txukunagoak egin beharko ditu Julian ustekabean harrapatu eta tanto egiteko. Pelota gozatu, pelota gozo jo duen lehen tantoan, nik uste dut izan dela, Josean Tolosak gozatu egin duen benetan pelota, baina Julianen defentsa ere ezkerrez jo dituen pelotazoak benetan dotoreak izan dira, eta azkenean Josean Tolosak pelota behera bota du. 7 eta 1, jendea geroz eta lasaiako dagoela uste du nik, Xavier. Bai, jendea artekariak ere bai, eta hasieran nabaritu den tentsio eta urduritasun hori behin pixka bat aplakatzen makaltzen ari dela uste dut. Bai, zalantzarik ez, hasieran papel eta asko banatu dituzte artekariek ere, jendearen artean mugimendu handia zen, orain 7 eta 1, normala den bezalaxe, askoz papel eta gutxiago egiten ari dira artekaria. Julianek atera du orain ere sakea, erdira, bederatzitik eskuinez erantzun dio Amezketarrak.
gozatu gabe behin eta berriro Tolosak. Eta 8-1. Julian amorru biziz etorri da gaur. Inoiz okerrik izan baldin bada, okerra iazkoa izan zela erakusteko asmoz, gauzak bere tokian usteko asmoz, eta osorik berea izan behar zuen edo beretzat nahi zuen hamarkada baten azken txapelak ies egin baldin bazion ere, 80. hamarkadari ere txapel batekin hasiera emateko asmoz. Amorru biziz, behin eta berriro nabari zaio hori Juliani, eta barkatu ez du ez barkatuko Erasundar. Gauzak oso alde ditu hasieran. 8-1 eta atera du sakea. Eta tanto. 9-1 eta sakez lortu duen bigarren tantua da. Bigarrena eta 9. dira, momentuz sakearen bitartez lortu ahal izan dituen. Diferentzia handia, jadanik markagailuan, 8 tantoren aldea dago eta garbi dagoena da Julianek iaz hemen txapela galdu ondoren urte guztian gauza bat izan duela buruan, gaurko eguna. Berriz ere, txapela burura eramateko ahalegin egin beharreko egun hori. 9-1 eta artekari bati pelotak ies egin dionez, Julianek berriro ere Tolosari eman dio pelota. Hortxe duzu Erretegi, atera du sakea. Luzea, gurutzatua, oso zaila, baina eraman Tolosak. Eskuin Sotamano eramatea besterik ez du egin, atzera berriro Julianek, pelota gurutzatuz gainera. Ez dio botea behar bezalako egin hor pelotak. Tolosa berriro ezkerre sartu behar. Julian entzada aukera, ez du gozatu. Ustekabean harrapatu du Tolosa. 6 terditik ezkerra idez. Eraman ala ere amezketarrak. Eta tanto, 10-1. Partiduak 1000 buelta eman ditzake pelotan. Oraindik ere hain abiada azkarrean doan partidu honek bestelako biderik hartezake behar bada, eta gerora gauzak aldatu litezke. Ez dakit nik partidua bukatu ondoren Julianen eskuinaz zer esan ahal izango dugun, baina momentuz esan leikeken gauza bakarra, pelota ikaragarri gozatzen ari dela, ezkerrez eta eskuinez. Josean Tolosak Sotamanoz hartu dituen pare bat pelota aidez hartu ezpalditu, 7 eta 7 terdian egingo zuten botea. Ikaragarri ari da gozatzen, ikaragarri ari da jokatzen Julian, eta Josean Tolosak egia da, hor ezkerrez eraman duen, aidez eraman duen pelota hori ikusgarria izan da. Biak onai aldagaretara, Tolosa barruan da, hor da Julian Erretegi, 10-1, diferentzia handia, eta hemen gauzak azkar xamar doaz. Azkar xamar doaz bai, eta partidu horrek nekez izan dezake bueltarik. Julian Erretegiri horrelako bentajagerik ematen baldin zaio, partidu hasieran hainbeste opari egiten baldin zaizkio, nekez izan dezake bueltarik. Josean Tolosak sekulakoak, anterorenak egin beharko lituzke. Gainera kontutan izan, Eratsundarraren izaera nolakoa den, ahalik eta tantorik gutxien
arerioak egite gustatzen zaio, alba da gutxian uztea da bere betiko helburua, eta gaurkoa, nik uste partidu bat baino gehiago, mendeku bat ere badela, Julian Arretegirena. Zalantzarik ez, Julianek iazko oso gogoan du, urte osoan izan du, eta une honetan, 12etarako 4 minutu besterik falta ez direnez, Angelusa oraintxe errezatuko dutela dirudi. Josean Tolosa aldageletatik irtetzen ari da oraintxe, eta bai, Angelusa oraintxe bertan errezatuko dute. Hortxe da Josean Tolosarekin Xabier Albiztur alkatea, Luis Aranalde apaiza ere bai, eta mikrofonoa ere luzatu diote kantxa erdiren. Beraz, jendea zutitu da, eta Luis Aranalde Angelusarekin astera doa. Pelota zaleok, periodista batek esaten zidan, Angelusaren uletxo hau, oasis bat bezala zela. Beraz, han ditagun gure eskak, bazter ditagun gure ezioak, eta ezirtzen dugun aikoari, amekazun ederrean, ikusten ari garen partido. Hau da, Hauxe izan da beraz, Angelusa, Luis Aranaldek, badaki noski pelotariei labur xamarra egitea gustatzen zaiela, bestela pixka bat ozteko arrisku ere izan litekeelako, eta labur-laburra egin du bai. Beraz, Angelusa joan da, eta Julian Arretegiren esku izango da berriro ere sakea. 10-1, eta artekariak isil txamarrik. Mila euni oiukatzen dute une honetan. Amarreta bat, Julian Arretegi, sakeaz. Hortxe duzue, atera du, luzea bai, ez gurutzatu egia, eta bere eskuda berriro, peloteoan nagusitzeko aukera. Asko gozatu du berriro, baita Joseanek ere oraingoan, Arretegi, ikaragarri gozatu. Polita, benetan polita, Julian Arretegiren 11. tantoa. Peloteoan behar bezala nagusitu ondoren, bere legea ezarri ondoren, eskuinez eta ezkerrez ondo gozatuz, ezkerrez dejada zoragarri bat egin du txokoan, eta Josean Tolosak ez du ezertarako aukerarik izan. 11-1, eta iazko finalarekin konpara ez diteken partidua. Orduan, Josean Tolosak eman beharreko guztia eman zuen, bere eskuina lehertu zitzaiolako asko sufritu behar izan zuen arren, eta Julian Arretegik berriz, berez barruan duenaren laurdenik ere ez zuen eman. Gaur alderantziz gertatzen ari da. Julian Arretegik bere legea ezarri du hasieratik, sakez bere kontrola eta nagusitasuna ezarriz, eta ezkerrez eta eskuinez pelota ikaragarri gozatuz. Josean Tolosak berriz, ezkerrez eta eskuinez gozatu dituen pelotakadak, uste dut, bi atzaparretako behatzekin konta litezkeela. Bat ere ez du oraindik gozatu pelotarik Josean Tolosak. 11-1, eta oharkabean partiduak ihes egin dio Amezketarrak.
Atera du Sake Arretegik eta 12. 12 eta 1 eta Sakez lortu duen 3. tantua izan da hauxe. Amabi eta 1 eta artekariak ere Isil Txamarrik. Une honetan ez dago dirurik. Atzera Arretegik eta Tolosak utz berriro. Ez du ulertzen amezketarrak nola egin liteken hori. 13 eta 1 eta partiduak era bat ies egin dio. Ederki eri da Arretegi. Bere joko eginez, lehenbizi atzekaldean nagusituz eta tarteka bestelako abisuren bat ere emanez. Atera du Sake Arretegi. Gozatu gabe erantzun dio berriro Tolosak. Atzera Arretegi nola gainera. Ia 7an egin du botea pelota horrek. Atzera begiratu pelota jotzerako. Lauterditik atzera berriro Julianek, pelota baztertu egin zaior Tolosari, ezkerra ondo sartu du ala ere, Tejada eta tanto. 14 eta 1. Partidua hasi denetik, 32 minutu pasa dira eta amezketarra aldageletara doa. Eta Joseanen atxeden aldi hau guk ere aprobetxatu egingo dugu publizitateari tartetxo labur bat egiteko. Minutu bat barru, hementxe izango gaituzue berriro, oraintxe arte. Hemen gaituzue berriro, Donostiako Ano eta Pelotalekuan, zuzenean eskainiz Josean Tolosa eta Julian Retegiren arteko finala handia. Handiago nahi genukeena zalantzari gabe, oreka pixka bat gehiago eta joko pixka bat gehiago ere eskazekiokelako bi pelotari handi hauen arteko lehiari, baina momentuz pelotari bat besterik ez da Anoetako Pelotalekuan. Irudietan duzuen horixe. Ezkerrez eta eskuinez ikaragarri gozatzen ari da erasundarra, itxuan beste pentsamentu eta ametsi gabe 10. txapela irabaztera etorri den Nafarra, eta Tolosak ez du inolako aukerari. Xabier eta bantxe Miel eta Mendia ondotik pasadenean buruarekin nerbiak eginez pasada. Beraz, nerbiak dira gaur Josean Tolosa egoera horretan daukatenak. Amalau eta 1. Eta sakea berriro Julianen esku. Atera du. Ez zain duzea, baina gurutzatua bai. Ondo jaso du amezketarrak, asko arrotu. Baita 15. ere. Peloteoan 9. kuadroraino bidali du Tolosa eta ondoren txokoan erantzunik gabeko dejada bat. Julian Retegiren firma eraman du tanto horrek argi eta garbi, ondo sakatu, bi pelotak da indartxu jo eta aurrekaldean. Segurantzia handiz ari da gainera, konfiaturik, ez du deskuidurik nahi, dena ziurtatuz eta hortxe.
15-1. Ez du barkatuko ez Erasundarrak. Tantu bakar baten usteko modurik balu, horrela utziko luke. Mendekua zenbat eta nabarmenagoa, zenbat eta gogorragoa, orduan eta gogoangarriagoa izaten da. Eta Julianek partidua errez irabazirik gauzak bere tokian horrela utzi nahi lituzke. Ikusiko dugu ondoren zer gertatzen da. 15-1. Julianentzat aukera berriro, atzera begiratu pelota jotzerako, eta 8 erdiraino bidali du. Julian, boskarren kuadrotik eskuina ondo astindu. Ezkerrez ere 8 erdira bidali du. Jose Antolosa 7. kuadrotik aurreratu ezinik, oraintxe pixka bat gozatu du pelota. Baina ezin du bere eskuin indartsu horren legerik ezarri. Oraintxe ere gora joan zaio. Goiko txapara zuzenean. 16-1. Eta ezertaz ohartzerako, konturatzerako partiduak erabat ihes egin dio Jose Antolosek. Aspalditxoan galduta duela ere esan liteke. Julian Retegiri hasieran horrelako aldea ematen baldin zaio, horrelako erregaloak egiten baldin zaizkio, oso zaila da inolako bueltarik ematea. Azken tanto hau ere luzea izan da, 23 pelotaka da. Dena den tantorik luzeena Retegiren 3. izan da. 25 pelotaka da izan baititu. Martin Ezkurraren aulkitxoan hartu du lehen atseen alditxo bat Julian Retegik, baina orain aldageletarako bidean da. Dantxe dago Jose Antolosa bera ere. Ate ondoan Jose Antolosaren anaiak ere hortxe daude. Tolosa 3. ere bai, baina denei ere aurpegi serioa ikusi die. Hemen daude denak bai, Xavier. Hemen daude Tolosatarrak, egia esan burumak urrezta harritzekoa, eta Julian Retegiren anaia, Jose Mari ere hemen dago. Noski honi aurpegi begiratuta beste gauza bat antzeman diezaioke. Burumak bai, 2. txapelaren bila etorri den Josean Tolosak partidua horrela izatea benetan lastimagarria baita, penagarria, 16-1, eta okerrena da, tantu bakar baten ere ez duela egoera kontrolpean izan Josean Tolosak. Tantu bakar baten ere ez du lortu Julian Retegi dominatuta eta bere menpean izateri. Eta egin duen tantu bakarra ere, badakizue nola egindakoa izan den. Ies egindako pelota bat izan da, txapa gainera joan zaiona suerte hutsez. Eta Julianek inundik ere jasotzerik izan ez duena. Baina gainontzeko tanto guztietan ere kontrola, nagusitasuna, Erasungo
pelotari handiarena izan da. Eta gaurko final hau irabaziko balu, urtea erabat borobilduko luke Erasundarrak gainontzeko txapelketa guztiak ere beretzat izan baitira. Sake gogorra izan dazkenengo hau ere, eskuinez atzera, amorru biziz. Hori da hori, eskuinez ere gozatzea. Atzean eutsi nahi dio berriro Tolosari. Beste inolako aleginik egin aurretik. Eta txapapera. Lauterdian baztertu gintzaio pelota hori. Eta horixe da Julianen kasta, ikusi duzue. 2-16 partidua nahi bezala kontrolpean du. Nagusitasun oso-osoa berea da. Eta baztertutako pelota bat txapapera bidali duelako nekauen kabizian ari da. Arerioari urik ere ez omentzaio eman behar, eta Julianek ere ez dio ez inungo areri hori erruki txikienik izango eta akatsik txikienik barkatuko. 16 eta 2. Aurten edo iazko finala galdu zuenetik behintzat, izan litezken txapelketa eta gainontzeko denak irabazi ditu Julian Retekik. Plaza librean ere bera da txapeldun. Binakako ere berak irabazi zuen. Euskal Telebistak antolaturiko lauterdiaren barruko txapelketa ere bai, Galartzari finalean erraz irabaziz. Eta hause bakarrik falta zitzaion. Nik ez dakit besterik izango duen irabazteko Julian Retekik. Behar bada trinketea probatzea falta zaio. Gainontzeko espezialitate guztietan edo modalitate guztietan urte hau oso osorik berea izan da. Hala ere garbi dagoena da, Xabier aipatu dituzun titulu guzti horiek, txape guzti horiek, baino hoien denen truke hau jarri izan baliote, dudarik ez dago, Julianek hau hartuko zuela. Ez du beste gauzarik izan Julianek buruan, urte guztian, banango txapela iaz, Joxan Tolosak kendu zion hori eskuratzea besterik. Hauxe da noski titulurik txapelik garrantzitsuena, Euskal Pelotak urtean zehar izan ohi duen egunik garrantzitsuena, eta titulorik preziatuena ere hauxe da pelotarientzat. Dena den, gainuntzean lortu dituen horiek ere ez dira muzin egitekoak. 2 eta 16 eta Joseanek atera du sakea. Gurutzatu bai, baina oso motza. Atzera eskuinez. Pelota desentez fuerteagoa da Tolosaren hau. Asko fuerteagoa. Baina Retekik honekin ere ez du bat ere gozatzeko arazorik. Ez du oraingoan gozatu Julianek. Atzera Tolosak. Eskuin bolea seiterditik. Bi hormako dotorea egin du hor Josean Tolosak eta tanto. Bi hormako dotorea bai, behar bada Josean Tolosarik onena hemendik aurrera ikusi genezake Fermin. Askotan gertatu hori da, partidua galdua dela ikustean, eta zer eginik ez dagoela konturatzean, hortaz ohartzean, nervioak eta ardura guztiak alboan utzi eta jokurik onena eta pelotakadarik onenak eta tanturik onenak orduan egitea. Josean Tolosak ere, zalantzarik gabe, tanturik onena hause izan du. Batetik, pelota gozatu oraintxe bakarrik egin duelako, eta bestetik, ahalegin zuzen bat ere, lehenbiziko ahalegin zuzena ere hause izan duelako, bi hormako horixe. Dudarik gabe, hemendik aurrera Josean Tolosak ez dituzte nervien problemarik izango duenik, ze momentu iritsi da, dena arriesgatu beharrekoa. 16 eta 16, diferentzia gehiagizkoa da, eta orain bai, dena arrieskatu beharko duela Josean Tolosak, ez dakit aukerarik izango duen, diferentzia esan bezala handia baita, baina ordua da horretarako xe, ez dago beste aukerarik hemen. 3 eta 16,
eta seguru asko saskian den pelotarik fuerteenarekin Josean Tolosak aukeratutakoa dengo ostegunez pelotaleku honetan bertan ordu berean badoa sake ateratzera. Lauan bote egin atera du luzea, ez da ala ere pasa izan, dejada eta tanto. Eta Julianen sua, Fermin. Julianen sua da ona. Hori errategi da. Harrigarria da, 12 tanturen diferentziz aurretik joanik markagailuan, eta berak galdugabeko tantua izan da gainera, horrenbesteko amorrua, horrenbesteko sua hartzea. Kirolariak goitik beheraino, hor ez dago dudarik. Paregabea da Julianen kasta. Behin eta berriro erakusten du. Eta gaur ere majo nabarmentzen ari da horixe. Sake gogorra oraingo hau eta tanto. Bost eta 16. Aze Rosarioa, atzeko rebote horma inguru honetan. Aze Rosarioa. Ez dago ez gozoa Julian Retegi. Bost eta 16. Tolosa sakearen jabe. Atera du motza, baina gurutzatu eta gogorra ondo erantzun di, oso ondo Julian Retegik. Baztertu egin zaio Tolosari. Ez du gozatu Julianek. Horrentxe ari da Josean Tolosa inoiz baino hobeto gozatzen. Partiduan zehar jo dituen pelotakaderik onenak dira horrentxe ikusten ari zareten hauek. Atzera Tolosak, 8. kuadroraino bidalia izan du Retegi, baina pelota asko harrotuz ederki erantzun dio berriro Erasunder. Zabalean dejada, harrapatu egin dio Retegik, ez duela ere aprobetxatu ezer egiteko. Zabalean dejada eta oraingoan bai, tanto. Sei eta 16 eta Josean Tolosak berriro ere aldageletarako bidea hartzea erabaki du. Hortxe du zai bere masaje emailea ere, Higinio Arrizabalaga. Arnasa hartzeko ariketak nola egin erakusten diona, eta beso eta zangoak nola lasaitu, muskuluak nola libratu agintzen diona. Eta hauxe izan da oraintxe arteko tanturik luzeena, 29 pelotaka da. Luze izateaz gainera dotorea, oso dotorea. Aurrera eta atzera korrika bizian ibili da Julian Retegi. Lehen dejada ederki errapatu dio Tolosari, edo Tolosak egindako dejada alegia, baina bigarrengoak ez zuen ez erantzunik. Oso ondo egindako izan da, Tolosak badu arte pixka bat horretan,
Eta Julianek ahalegina egin duen arren, ez du ez amezketarraren azken dejada hori harrapatzerik izan. 6 eta 16, baina artekariak oraindik ere isilik. Tanto eskutan izan du Julianek, ez da hartu ordea Joxan Tolosa atzean geldi geratu denik. Eta gero hortxe, azkenean amezketakoarentzat 6. 1 eta 16-tik, 6 eta 16, bostanto jarraian, Joxan Tolosak. Aldageletan dira oraindik bi pelotariak, hortxe duzue Julian Retegi. Arnasa ondo hartu. Jendetza honek izaten duen zurrumurru eta oiuengandik ihes egiteko barrura sarturik Arnasa ondo hartu. Artekariak berriro ere piztu dira. 1000, 1 eta erdiri, ari dira oiukatzen orain, Joxan Tolosaren 6. tanto honen ondoren. Eta 50 duro milari ere bai azpitik. 50 duro, esan bezala. Ez da rasko. 1000 durori. Baina markagailua nola dagoen kontutan harturik. Ez da ez harritzeko ere. Eta Julian Retegik oraintxe berriro Tolosari egin dionak, zenbait ikusleren sua eta amorrua ere piztu du. Eskura eman beharrean edo ingurura bota beharrean urruti xamar bota baitio pelota. Eta lehenengo aldian keinu txarrik egin ez duen arren Tolosak, bigarren aldi honetan ez zaio gehiegi gustatu. Eta txapapera. Txapapera joan da Tolosaren azken dejada hau ere. Azkar xamar ez ote duen Joxan Tolosakor dejada egiteko asmo hori hartu. Behar bada, beste pelota kada pare bat jo izan balitu. Behar bada Retegi pixka bat atzerago kolokatu izan balu. Baina azkar xamar egitu zait bota duela hor Tolosak dejada. Bai, berez, tantoa ondo landu eta dominatutakoan egin beharreko gauzak dira. Baina Joxan Tolosak egia esan, zentzuz jokatzeko garaia ere pasatu xamarra izan dezake. Eta hemendik aurrerakoak nik uste errezegi egindako dejadak eta sarri xamar ikusi ahal izango ditugula. 17 eta 16 daune honetan markagailua. Atzeen alditxo bat hartu du berriro ere. Aldageletara sartu gabe izan den arren. Joxan Tolosak. Eta Julian Retegiren esku da berriro ere. Sakea. 17 eta 6. 11 tanturen aldea du bere alde. Erasundarrak. Eta ez dut uste partidu honek ez eren arriskurik izan dezakenik berez. Dena du kontrolpean, sakea ere bere esku gainera, eta azken bostantoak lehen bailen egitea du orain helburu Julian Retegi. Eta alba du Tolosari beste pakar bat ere egiteko aukerarik eman gabe gainera. Atera du sakea. Eta txapara joan zaio Tolosari. Tolosa berak ez du ulertzen zer gertatzen ari den. 18 eta 6. Sakez egindako tanto izan da Julianen azkenengo hau ere. Eta 4 baditu. 2, 9, 12 eta 18. Zazpiterdian pentsakor Julian. Ondo erantzun dio azken sake horri Tolosak.
asko gozatuz berriro Julian. 8. kuadroraino bidaliz pelota. Atzera begiratu du berriro jo aurretik. Zortzigarren kuadroan dabil Josean Tolosa tantu honetan ere. Ez du orain hainbeste gozatu erasundarrak. Eta gora joan zaio Amezketarrari. Gora joan zaio, frontisean ona izan da, baina ezker horman goiko txaparen gainetik ibili da. Goiko txapa baino 10 zentimetro gorago joan da, eta 19. tantoa beraz. 19-6 Julian Retegirentzat. Emeretzi eta 6 beraz, bi pelotariak atzeko hormari bizkarra emanik dira, eta hortxe duzue azken tantu horren errepikapena. Gorputz eta harima modu pelota hori, baina gora joan zaio. Gaurko final honetan ikusten ari garena da, tanto luzeetan, Josean Tolosak jaiatu egin duela. Tanto luze xamarra izan denean, azkenean Josean Tolosak berak egin du huts. Edo gora edo behera beste batzuetan. 19-6, 3 azken tantuak falta zaizkio erasundarrari, eta hortxe duzu. Lauan bote egin eta atera du. Oraingo ere ez nola nahikoa. Ez du horrek erantzunik. 20-6. Txapara joan da Julian Retegiren azken pelotakada hori. Pelota aldaketa dago, beraz beste atseen alditxo bat ere izango dute pelotariek hori aprobetxatuz, eta guk ere gauza bera egin nahi genuke. Publizitate tartetxo bat egingo dugu berriro, azken tartetxoa, eta minutu bat barru berriro hementxe izango gaituzue Donostiako Ano eta Pelotalekutik zuzenean.